Agimakigu, ba, horrelako apustura daik bere arriskurak dauzkala, eta eman daitekela, ba, bueno, ba, dena trastea joatea, eta ba, oso egoera txarrak ditugu gineteke, ez euskal gertasuna baizik, baizik eta euskal abertzaretasuna baita, eta arriskua hor dago, baina arriskatu gabe zer daukagu, eske alternatiba zein da. Gazte abertzaleak taldeko idazkari nagusia izana da. Arrasateko udalean zinegotzia da, elektronika eta informatika ingeniari teknikoa. Kooperatibismoaren lan esperientzian zaildua eta politikaren goi mailara iritsia. Eusko Alkartasuneko idazkari nagusia da. Aberreguna bake prozesua gune subiranista eta politika instituzionalari buruz hitz egin dugu. Ea inork uste duen bueno, borroka armatua bukatuta gero desaktibatu ezkero arazo politikoa bukatuta gaitzakela. Ez, nik ez dut hori argi daukagula ezetz. Argi daukagula ezetz, ze Euskal Herriaren historia horretan konflikto politikoa eta jaio aurretikoa da eta bukatuta gero ere izango da. Guretzako etak ez daukela papel politiko hori jokatu berri, ez da, zentzu horretan, eragile politiko borondotea jasutzen duna, edo babesa jasutzen duna ezker abertzale politikoa darako, eta berari utzi behar dio bide hori egiten. Eta erdian dagoen bitartean ez dago da garantiarik. Egia esan ere, estatu erdian badago ez dago ez da garantiarik. Uste dugu zoritxarrez, Europa mailan, bertako herri gehienak bai Espainiako eta bai Frantziako estatuak somatze ditu, ero ba, demokratiko, oso demokratiko bezala, eta zoritxarrez, bueno, ba, egoera gaiztetze dutela, gaiztetzen dugunok euskalduna gehala, eta arazoak gu gehu sortzen dugula. Eta uste dugu hori egiten dela, ba, bueno, biolentziaren bueno, argumentu hori hor dagoelako, kendu ezkero argumentu hori, benetan agertu behitzateken mai gainean arazo politikoa zein den, eta nola, bueno, hain demokratak dian bi estatu horiek, ba, Euskal Herriaren eskubideak baztertzen dituen. Brian Currinek Europako bueno, Europatik at ere lortzen dituela babesak, Nelson Mandela Fundazioko babesa, eta jakin ere badakigu, bere unen horrela transmititu zigulako, eta mediotan ere horrela esan duelako, ez da, ezker abertzaleak pauso gehiago mogu balitu, babes gehiago agartu gileatekela, gobernuen babesak ere. Europako Batasunak errekurtso asko bideratzen ditu munduan dauden konflitu ezberdinak konpontzeko, eta ez da logikoa, Europan dagoen azkeneko konflitu armatu bideratzeko ez errekurtso bideratzeko. Luzera begirakoa apustu bada, uste gurako soilik horrela izango dugula aukera, ez momentu honetan agertzen eragile, baizik eta beste eragile batzuk ere sartzeko eta lanean hasteko. Jende asko hurbildu dela, ba, azken urteetan aberri honetako ekintza ezberdinetara agertzen zianak, eta jakin badakigula ere, deialdi hau alderdi batek edo jende konkretu batek esateko egina izan balitz elitzatekela agertuko. Eta agertu da ikuste dutelako, bueno, esfortzua da horrelako, eta zentzu horretan horrek adierazten du gauza bat. Gauzak horrela hainik, gizartean mugitzeko aukera dago, eta gizartean mugitzen bada, bide politikoetatik aukera dago bueno, dauzkagun eskaerak bideratzeko. Hor, entzun dira, arrazoi desberdinak, independentista sare honetan, alarria teak itxiote zaion akusazioekin, nik argi daukat horrela ez dela izan, eta hortik aurrera ateak irekita egon dian enean, eta ateak irekita dauden enean, ez egoteak, eta bueno, beste ekitaldi batzuk egitea, legitimoa da alderdi politiko bezala, baina nik uste interes partidista batetik. Patxi Zabaletak esaten duenean, ez da, Nafarroan kondizioak ematen diela eta beharrezkoa dela lan bateratu bat, era postu bateratu bat egitea, eta hemen ez diala kondizioak ematen nik ez dut ulertzen. Nafarroko egoerara nio heldu bergea, osea, abertzaletasuna Nafarroan dauken representazioa heldu bergea, gutxiengoan egon bergea, eta horretan nio heldu bergea kondizioak emateko. Nabaiko apustua ikusi zen,
ikusi zen oso ongi irten zela, balio izan duela esfortzuak, eta hori ahalik eta zabalena izan behar da, eta ahalik eta ondiena izan behar da. Alderdi bakoitzak izan ditzaken nabardurak edo ezberdintasunak alde batera utzi, aparkatu, horrek ez du esan nahi ahaztea, baina urrutzi, eta, bueno, amankunean daukaguna lehenetsi eta maigainan jarri. Argi daukatela, nahi izan daukatela, akordio estruktural bat eta altzea PSL-ekin. Bere egunean, ardantza lehendakari zenean, dutako akordio antzerako bat, lortzea. Gauza da, mediatiko egiz esan duen, baina gero egin, zer egite duten beste ikusten da beste bat dela. Orduan, guk momentu enten ez tegu ikusten eskaldari jatzalea apustu soberanista batekin, eta gehiago diot usteet ikusten dutela, momentu enten dauzkaten instituzioa mantendu, eta egoera da honetan mantentzeko apustua. Gartasuna momentu enten ari da bere zerrendak osatzen, izango balitzen medik eta datorren maiatzar arte, egoera konkretu bat nun, posible izango lukeen akordi bat egitea beste batzuekin, zorratasunak bere zenotasun hori bertan sartuko luke, azkenean batuk eta horretan, ez da, desberdinek batze dutelako. Horrein dela sehile betik honea, aldaketa sakonak izan dira, bai, alderdi batzuen apustuan, bai beste batzuen percepzioan eta medioetara ateatzen diren mezuekin baita ere. Oraindik ez dagoela atea itxita, eta lanean horten ari dela ezker abertzalearen legaltasuna berriz mailan jarri dira.